Hola. Zenbat? Hiru. Abuztuaren 25ean. Gaur ez da Mikelen urte betetzea. Baina ikastolan ospatu behar dugu gaur, bai? Eta zer egin behar dugu orain? Mikeli abestuko diogu zorionak zuri abestia. Bai. Ega denak, Zorionak zuri. ¡Fuerte, Miquel! ¡Sala de nomás! Y aquí los sonidos y su eskeitzen. De urte berri bat duzulako aster, baietz asmatu zenbat dituzun betetzen. Zergatik ez ditugu txaloka zenbatzen. Leno! Txaloka! Bi eta hiru! Ega, Mikel! Apa, Mikel! Zorionak txapeldu! Orain Mikelek, itxoin pixka, Gabriela. Orain Mikelek banatuko du bizkotxo.